Hola, trajeik gabe ez dituzu ezautu izan, baina kategoriko lau persona etorri zazkigu bain. Miguel Sanz, ondik, Peña, Julen da Roberto Jiménez, PSN-ekoa, Enrique Maia, agin, Iruñeko alkatea, eta Yolanda, Barzina, gure presidenta. Aitu izango duzue, azkeneko hilabete hauetan, Naparroko aurrezki kutxari buruzko oi guzi, bai? Izugarrizko salsak, dirue falta dela, kudeaketa edo gestio txarran ondorioz desagertu dela. Bueno, nik ez dakiz zer daun eta zer ez daun. Denetatik aitu du, entzuten ginen Deustako balio zuten bilerak antolatzen zila dieta kobratzeko. Bueno, ikustaun, oantxe bildu behar du, eta ia zen olako bilera egiten den eta zertako balio duten. Orduan, hori. Ni eseritzen naizen aldiko, hori bilera da egiz. Eta gaur ere 20 minutun eseri naiz 3 aldiz. Baino Jolandanik berdin egin behar deten detzalantza. Ni 3 aldiz eser ninteke, baino ez 3 aldiz altxa. Diru pila bat omen dela eta ez daitezela aztoran. Ordu erdiko bilerak dira, ta ordu erdi asko da. 20 minutu 3 bilera Jolandak zion hain zuzen. Ni presidente nintzan garaian gehiago egiten ginuzen. Baino ni ez alnaiz superheroe asko baino abilago. Pamplona, Madrid, juiziotako ontu berriz ere librenago. Superheroien kapa falta bai, Joli zure ibileran. Gauza iguala esaltzen nuen esan aurreko bileran. Xoxa aldena hartu behar da, gaur zerbait lapurtzekotan. Kuadrillakoek Curro Jimenez deitzen didate askotan. Curro Jimenez berez izena, baina ez dago hain plako. Baina ez izen hori ez dauka, asko kurratu dulako. Asko kurratu beharrik ez da, hemen nago einbe bate. Naparra jende fidela da eta berriz bozkatuko naute. Naiz diru asko hartu genuen, asko utzi zan hartzeko. Nundik atera dute dirua ikurrin hori jartzeko. Dirua ez dakit nun ote duten, baina eukitzea hobeto. Dirua gero beharko dute isundenak ordaintzeko. Betaurrekoekin hemen dago Enrique Zalabanekin. Alkate txarra ezin da izan daukan apelliduakin. Eta Miguel Sanz aspaldi joan zan geratzen zaigu itzala. UPN-eko gaurko pekatuk momiak pagatu ditzala. Baino ez horrela ez da ba, Jolanda gaurko sasoia. Aznar pependan gisa, Sanz degu upenen superheroia. Otordutako Enrique Maiak
dauka izen egokia. Enrikek maia jarri dezala eta guk bertze guztia. Inputatu egingo nautela, esan dute segituan, aila kuidaus hartutako danak, nik bueltatu nituan. Bueltatu ez milaka milioi jaso degu sano-sano, gure parean parregarriak ospedalta Mariano. Leno dirua sobera nuen, zuekin aitzen nintzan da, ta orain kalian alkando orai, pare bat buelta eman da. Lehen nere itxura ipatu duzu eta ez zauden astuta, banik dirurik ez dut emango nik dietak behar dituta. Eta azkenian bukaera, neronek eman beharko, kan Navarra horregatixe da, zakur asko dagolako.